Kaixo, ikasle maitiok. Gaurkoen azalduko dutzuet hipotekarekin lotutako egoera honetan, hipotekak 3 modutara zela kalkulatuko ditugun, nik sortutako Excel honekin, bale? Dakitzun bezala, lehenengo eta behin sartu bezari hemen aurkezpenean, Kanban, bertan hipoteka kalkulatzeko simulatzailea botoi hortan klikin, eta emango dutzue, eraontako Excel horri batera. Hemen lehenengo gauzia bai edo egin behar duguna da, fitxategia, egin kopia bat egin, eta kopia horren gainen lan ingo dugu, bale? Egindako kopia bat enontzako, eta bakotxa bere kopia propioa egin beharko dugu. Bale, behin hori inda, ikusiko duzu hemen dakotzuela, Excel honen bukaera partien hemen finkoa amortizazioekin, aldagarria bat, eta aldagarria bi izeneko leio edo hoja batzuk, bale? Ja previamente sortuta dauzena. Zer dakitzun bezala, hipoteka hau 3 modutera kalkulatuko dugu. Finkoa amortizazioekin eta aldagarria. Bale, orduen, esplikatuko zuet pausuz pausu zera kalkulatuko dugun bakoitza. Finkoan nau, eskatu 200.000 euroko hipoteka bat, hemen jartzen dut aplikatuko duztien interesa, okasuntan finkoan, demagun 2 bat dala, eta jarriko gotzat, zenbat urtetan pagatuko duten, bale? Beti behar duguna da, gure kuota hau ez izetia, ariketiak, mamila ukitzeko, bai? Arekin bergara, gitzu gara bera, hipotekako kuota hori 1.300 eurotik berako izetia, bale? Hortarako, etxe bat hartzen badugu, 3.000koa, arbikotago urte gehiago, baina, beti kuota lehen du bergara, espazatzea 1.300 eurotik hile, bale? Nik asuntan jarri opero 1.000, euro, interes hori, eta monduzta 1.021 bat. Bale, modu honetan kalkulatzea hipoteka zenbat denboran paukoten eta zenbat pagatuko duten guztira eta interesetan, ordenetako guztira eta interesak hori kalkulatu behar dut, nahiko horreza da, bale? Hemen ez dela egiten duzku dana, jarritzagu hemen datuak, beraz, beraia doa, denengo igatik kalkulatzen dugu zenbat pagatzen dugun, kuotan, zenbat pagatzen dugun kuota hortatik, 1.021 bateko kuota hortatik, 350 fango diez interesetara, eta gainontzekoa doa amortizazioa edo gutokogun zorra, dola 200.000 eurokoa kasunetan, hori ja txikitzera, Orduen, denengo igatik dalez, ez daukota harinautik deudarik kenduta, lehenengo kuota da, eta, 600 piku euro honek kenduta deudatik, zebestia opari duitzen notzago bankuari, lehenengo kuota hori pagatu ustien, ja 200.000 euro barik, sortukotzat bankuari, 189.300 piku euro. Dolan giro kalkulatzen, zenbat pagatzen dugun, zenbat doan interesetara, zenbat doan deudak entzera, eta plazua 20 urte dalez, lo cual quiere decir, izango bezala 240 hilabete, hemen behira itzen, taka, baten manaz 240 hilabetera, duzun bezala hemen, fijatu hemen, nik bankuai zordotzatena hilabetetik hilabete geizten doa, 127, 110, 120, 110, taka geizten doa, 110, horrela progresivamente, eta ikusiko zuen 240 hilabetean, zer gertatzen dan. Hilabete horretan, nik bankuari 0 euro zordotzat. Kendu dut 200.000 euroko zor hori daia pagatuten deuda guztia, eta hori pagatuztien, ez dago deuda gehiago kentzeko, ez dago kuota gehiago ordendu beharrik, eta ja hipoteka amaitutzat joko dugu. Orduan, kasu honetan, zenbat pagatu dut deudatik? 200.000. Interesetan, zutabe honetan, zenbat pagatu dut? Nator, interesen zutabe honetara, bukaerara noa, eta hartzen dut. Berdin, zoom, eta bera automatikamente aukeratzen duzta kutsak, baina lehenengo kuota azten dara C10 kutsan, eta amaitzen da C249, horitzen botat, pagatu ditut interesetan 205.103,79 euro. Orduan, pagatu guztira, 259.000 eta piku euro, eta interesak izan diez, 259.000 ken hasiago kapitala, 259.000 eta piku euro horrek,
Bale, orduen, finkoana badekogu. Erresa da. Hemen ez gabiz, hemen hipotekia 20 urte diez, eta guk 20 urtetan paga dugu. Zein da diferentzia finkoa amortizazioekin modalidade honetan? Guk hemen urte bukaeran sartuko dugu diru gehiago hipotekan, eta horrekin lortuko duguna da hipoteka arinago amaitzea. Ez 20 urtetan, pues kasu honetan, eta 18, 17 dana alakua. Eta urte gutxiotan pagatzen dugulez, interes gutxio pagauko dugu. Hoizea kalkulatzen da, bale. Zan dutzuet, kuota izan behar da eskogeta 1.300 eurokoa, gauza batengatik. Pertsona bakotxak dauko urtean, pagatzen baditzu tope batera arte dala 8.500 eurokoa, 8.500 euro arte pagauta, bai, hipotekan, 8.500 euro horren, 18% edo 23% deskontatzen dutzie bere errentaren aitorpenetik. Quiero decir, figura horri esker, impuesto gutxio pagatzen dugu. Quiero decir, diru hori bueltan nator gure poltsikora. Orduan, beti pertsonako 8.500 euroko tope batera arte. Orduen, etxe hau ingo dugu bi pertsonen artien erosita bezala, bikote batek erosita bezala, eta orduen ingo dugu, urtien horiko dugu 17.000 euroko tope bat sartzeko, eta gero horrekin, bai, 1,8, 1,3ko deskontu hori ukitzeko zergatan, gure poltsiko datoreko dana. 17.000 eta piku erotik gora, 17.000 bat erotik gora, ez dugu ja deskontu hori jasoko, baina 17.000 euro arte, bai, beraz, gogu kalkulua 17.000 euro tope hori sartuta urtero. Orduan, bikote honek, bai, pagatzen baditzu hilan, 1.121,7 euro, bai, itxen badugu hori bider, 12 kuota, emango duzku, formula egina, berdin, hori, bider, 12 kuota, 12.255,18 euro. Vale, hori apagatzen dauna hipotekatik, ez? Normalien. 17.000 euro arte zen badauko, pagatzeko, sartzeko urte bukaeran tope hortara altzeko. Egitzen mot, 17.000, ken, import hori, urte bukaeran aldo sartu 4.754 hipotekara, bai? Eta horrela lortu, 17.000 euroko tope hortara eltzikulatu dugu zen badan, bai? 17.000 euroko tope hortara eltzeko faltaiakuna, aldoguna sartu 12 batian, eta horingo duguna da, kopur hori jarriko dugu hemen, amortizazio antizipatua deitutako zutabentan. Hola ditzinako teknikoki, bai? Guk sartzen dugunen diru kopuru bat, berez ez dago kiguna, ekstra bezala, bai? Hipotekaren amaitzeko amortizazio antizipatua ditzen da. Vale, orduan, kalkulatu dut, 4,6 hemen, 12 hilabetien, bai? Sartuko dela 4.754,76 euro, bai? Tengotena importe hori, bai? Urtero 12 hilabetien sartu. Beraz, kopisa huitzen dut, eta fiketan baserie, hemen, bai? Zornitxun 11 hilabetien 180.000 euro, eta errepente, 12 hilabetien, pumba, bale, xirundapiku honeken duitxut, bai dugatik, gehi, isa 5.000 euronek ere bai, eta bajatu da, 180.000tik 187, beraz, bai, kontatu dozta, bai, hemen endozaten aportazio hori. Bai, orden aseguratu, bai, 12 hilabete bakotxin arterakuen importe hori, hemen, bai, klikatu, sortuan kapitala F zutabean klikatu, 12 hilabetean, eta aseguratu hemen, ken G zutabeko importe hau, kendu dotzuela, bale? Orduan, 12 hilabetero, 12 hilabetean hemen, faminaz gehitzen, 24 hilabetean, pumba, beste 4.700 euro, bale, natoruna, bale, G zutabea kendu duzta, perfecto. 36 hilabetera noa, eta bardina, gehitzen notor, importe magiko hori, eta bai, ez da kendu duzta importe hori, perfecto, aurrera noa. 48 hilabetien, berdina. Perfecto, vale. Eta horrela, 12 hilabetero, importe eta jugada hori ingo dugu, bai? Eta noiz artea, gure deuda, ikusten duzu hemen, oaz bera, eta hemen trepente gauz, deuda doa geizten, eta hemen, 700 piku euros hor ditut, hilabete honetan, bai? Eta horrengo jaten ja, minus piku. Beraz, minus piku hortan ja ez dotate zebe sordi bankoari, incluso diru oparitzen nabil gehi demaz, hilabete hori izango da, bai? Hipoteka ordaintzen amaituko zuen
hilabetea. Como que se queda a zero, bai? Ba, hilabete hori hartuko zuen referentzia bezala. Orduan, ingo duzuena da, hilabete hortatik aurrera, bai? Hartu, selekzionatu dena eta borratu, bai? Eta hemen kalkuluain, bai? Hemen, guztira zenbat pagatu dut, pues pagatu ditut, ez da zenbat kuota, 1000 ez dakit zenbat hilabetetan, ibilketa hori emongo zu zenbat pagatu duzun guztira, kendu bankuak beroz utzitako dirua, bai, edo kapitala, eta ikusiko duzu zenbat pagatu duzun guztira, eta zenbat pagatu duzuen interesetan. Vale? Plazua izango da, laburraua, baiz izango 240 hilabete edo 20 urte lehenago maizuko duzue, beraz kontatu behar duzue, zenbat denbora tardatu duzuen, zenbat hilabete, zenbat pagatu duzuen guztira, bai? Eta zenbat pagatu duzuen interesetan. Eta ikusingo da, solamente, pues, finkoan baino itzitsu hau.